Y palaguno con Gietor lasto txaple kanalean lasto naizue tren honetan joko klasiko bat ekartzen dizuet berriz ere kanalea esan dut klasikoa orain dela urte askotako joku baten bersortze bat izan duelako edo hau da, Age of Empires bi dagoen moduan eta duten bertsio hobetu bat, Age of Empires biren antzeko HD bertsioa, bueno, hau kanpora. Eta hau da Roger Coaster Tycoon Deluxe, batzuk ezagutuko duzue txikitatik jolastu izan duzuelako eta bueno, klasiko bat denez, hauek hartzare dut kanalera. Orduan, azteko esengo dugu bidetxo bat hemendik adibidez, gorantza joateko eta eraiko dugu lehen atrakzioa eta izango da Tio Bibo klasiko bat jarriko dugu Tio Biboa hori de jarriko dugu sarrera alde honetan eta sarrera dagoen bitartean ere ohikoa denez egon behar da irtera bat eta irtera jarriko dugu hor horretaz aparte jarriko dugu jendea sartzeko bidetxo bat hemen eta hemen zer gehiago egin beharko genuke adibidez hori gero iriko dugu eta nezau ez tren hau adibidez hori da tren mitiko horiotako bat horrez ezin dugu non daukagun leku horrelako zeus egiteko bueno utziko dugu eta adibidez jarriko dugu honetako bat Caterpillar hau adibidez jarriko dugu hemen sarrera jarriko dugu hemen eta irtera jarriko dugu beste alde horreta jendaren txako ere bidetxo bat jarri beharko diego adibidez horrela eta irtera berri bat ere hau kenduko dugu bitartean irtera bat hemendik bla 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 hor arte hemeningo dugu bidea bat apur bat luzeagoa eta alde honetan nengo dugu plazatxo txikitxo bat eta zer falta da parkeetan oso barrizkoa den osatxo bat, komun batzuk adibidez komun batzuk hemen irekingo dugunak ere de jateko postuak eta alde honetan adibidez irekitzen dugu
Eta, banku batzuk. Bueno, paperontzi batzuk, hemen, eta hemen eta banku batzuk, banku batzuk hemen, beste batzuk hemen, eta hemen. Zer gehiago jarri beharko genuke, bale, edari postu bat. Edari postu bat, atrakzio, sarrera ondoan adibidez, eskin honetan. Horretaz aparte, jarriko dugu ja jendea eta urbiltzen joateko pizkanaka, eta parkea, irekiko dugu ja jendea, pizkanaka etortzen joaten den. Eta jarri dugu, dirutan. Hore guzti irekita, jazten den jendea etortzen, hemen presioa jarriko dugu 2,50 peseta. Eta dirua lortzen gauden bitartean, bueno. A ver, nora doa. Diru doa, vale, behar du benefizioa. Terreterako etorri behar da, jendea sei bizitari, pizkanaka etortzen datozenak eta baina, bueno, gure egiten pizkanaka joku honen moduko hau, hasi da ja jendea urbiltzen pizkanaka jende iago hartuko dugu apur bat batxat eta joango gara apur bat da parkea zabalagoa egiten eta eraitiko dugu beste gauza eta erritako ez adibidez jarriko dugu nako hause jarriko dugu hemen sarrera hemen irtera hemen eta ingo diogu bidetxo bat horra eta horra eta erekitzera goaz dolar bat eta hogei eta 50 a ver uste dut pizkana prestamoa lortzen goazela, baina bueno eta parkaren hau igotzen doala baina hau tentuz egiten joan beharko gara izan ere zer gehiago egin beharko genuke adibidez jateko zer bokata postu bat jarriko dugu adibidez justo alde honetan vale hau jarriko dugu hemendik préstamo, a ver efectivo hau daukagu a ver
Vale. Hemen pizkanaka jendea etortzen. Noria. Bale, igual hori erekitzea komenigarra izan daiteke. Jendea horra ere hango delako. Eta jarriko dugu bidetxoa. Oikoa denez hemen eta hemen. Hori kenduko dugu. Eta hemen irtera. Eta bi peseta jarriko dugu. Bueno, gero azten dauria eta hori bueno. A ver, bankutxu bat, a ver. Esa politago egiteko jarriko dugu onelako bat. Hemen eta banku batzuk gehiago igual. Jendea eta ere esnekatzeko ondo gongo litzateke. Ja, jendea atorona pizkanaka etortzen. Eta bueno, ekonomia nola doan. A ver. Ez dugu dirurik eskatuko ez horrelako zehozer, hau irekita dago. Irekitako unak ere bai, hau ere bai. Pizkanaka joango gara gauza haueko betzen. Igual euro bat eta 50. Igual horrekin animatzen dira bintzat etortzera. Eta adian beste komuntzat hemendik jartzea baliagarria izan daiteke. Bueno, pizkanaka baiarak eta sortzen daude ere guri badirua emango digu eta bigotzea komenigarria da. Eta parkea nahiko ondo dagoela esaten dute estadistikek. Agian egingo dugu bide luzeago bat eta beste bat egingo dugu. Gauza da zein uraren ez dakit nola funtzionatzen duen. A ber, ura ez jarriko dugu ura, baina uraren nahi izateko
ez dakit nola kentzen den uraren nam. A ver, igual hau erabilita. Vale. Eskuti joan zai. Hau adidez, jarriko dugu. Hemen, sarrera. Hemen, irtera. Hemen, eta ingo dugu. Bere bidetxoa. Toki guztietan agertzen den modukoa. Irekiko dugu. Eta dago 50 peseta, bueno. Horrela dirua pizkanaka lortzen. Joango gara. Bisitariko burua igotzen doa, pizkanaka. Eta beran, ikusi dugu ekonomia. A ber. Vale. Hor diru erazten gaude, gauzak esango nuke gutxi gora bera ondo azela, eta gero badago hemen noria investigatu dugu normal sensazio normala mantenduko dugu. Hemen zer dago. Vale. Gauzak ondo daz, badirudienez. Bueno, parkea irekita dago, jende gehiago dator. Hori gure kaserako oso ondo datorren gauza bat izango da kasu honetan. Hau, ez dakit esateko ezin zan den. Jarriko dugu pare bat banku hemendik eta sakarrontziak ere bai. Gauzak eta ondo egiteko. A ver. Empresa. Hemen gauzak pizkanaka egiten eta eta bizitariak igotzen doaz. Etxango dugu apur bat gauzak ondo egiteko eta gero hau zonalde hau ustutzen jango gara, jarretuko du ekonomiarekin. Zer da? Antzenera uste dut hasiko garela, gauzak honetzen eta gure zorrak ordaintzen. Bale. Zer behar dugu, bale. Jarriko dugu hemen zerbizko bat dau. Sorte txarra izan dugu kasu horretan. Non dago? Mekanikoa torsion batera, vale. Gauza da zein da torsio bat. Noria bat, rueda. Nave. Zein da torsion bat. Gero seguritate bat. Jarriko dugu adibidez. Hemen eta txiko para todo bat ere. Jarriko dugu hemen. Beste hau non dago. Torsion bat.
Ezin da torsion bat. Da jakin nahi dudana zein den. Ezin da torsion bat. Uste dut torsion bat dela. Hau, beraz. Jarriko dugu itxita. Eta horrela, mekanikoa joango da gauzak. Eta konpontzera. Gauza eta konpontzera. Hau ez da torsion bat. Eta jarriko dugu jateko beste toki bat. Justo hemen. Eta irekiko dugu. Gauza da. Zergatik ez da heltzen, a ver. Sendero. Vale. Horra. Non dago gantzua hori. Vale. A ver. El mekanikoa zertan dabil hor. Irekiko dugu. Berriro horrela izango dugu. Ingresioak eta izateko, a ber, hau. Vale. Uste dut horren hasi garela zehozer iragazten, beraz, bueno. Zer gehiago egin barko genuke. Noria jarri dugu. Investigación. Jarriko dugu hau, eta ia zer desblokeatzen dugun bitarte horretan. Vale, ez. Osa nire palo. Horrendik hau ezin dugu egin. Minima eta listo, osa. Diruz horrendik oso ondo ere ez gaude. Hor hasi gara ya laizter benefizio eta bar izaten. Vale, gauza ondo doa, nahiko bizitari eta bar ditugu eta garrantzitsua izango da guretzat. Hogei, vale. Elatuak. Hau, a ver. Langileak. Belarra mosten.
eta jarriko dugu hemen. Ba, gauzak eta bar egiten. Jarraitzen dugu ekonomia pizkanaka gorantza da ematen du, eta bitartan jarraituko dugu pizkanaka bere gauzak ondo egiten, bueno, arantzin. Eta hori esan nahi du. Bueno, en parketxoa, bueno, ez dago txarto ez horrelako zeo zer, ia mantenimendukoa jarriko dugu hemen gauzak garbitzeko, eta barba higienea garrantzitsua delako joku honetan, nombre bat odor, joan parke apur bat ikusten, jarriko dugu hemen, eta ia zer moduz dagoen. Igual, sakarron txiga gehiago jarri barko genituzke, ba behar bada bai. Eta hori ingo dugu sakarron txiak, eta jartzen joan. Horra adibidez, ekonomia, bueno, pizkanaka irazten goaz, orden presa, bueno, ez gaude txarto momentu honetan, baina bueno, hor jendea jaten, eta hor sakarrontziak, niso gertatzen zaio. Vale, meitea kola. Tortuan zingo dugu. Hor jarra adibidez. Bada espada. Hori hemen. Aguas parke apur bat. Kontrolatzen eta Arantzin uno. Da, vale. Baina goze bada, a ver. Helatuak, hamburguesak, Coca-Colak, zer jarri barko genuke kasu honetan, jateko, igual beste komun batzu jarriko ditugu, hemen egiko ditugu, a ver, baina, honi zoratatzen da, bueno. Gauzak ondoaz, hemen hilarak nahiko ondo daude hemen. Bueno, dirua usten badu nintzat ona da. Eta ekonomiaren txat, bueno, nahiko ondo dago, diru erazten gaude. Eta hori, parkearen fomentuan, nahiko ondo dago, construir,
eraiki dezakegu hori. A ver. Joango gara kentzen. Hemen jarriko dugu urezko atrakzioak ere bai. Egingo dugu hemen. Eta orain sartzen zegoen horrelako bat. Hau adibidez. Drunken River. Bale, ez daukagu dirurik. Bale, hori beste gauza bat da. Parkea nahiko txukun dago, ez da oso parke handia, baina bueno, internet funtzioa ondo egiten du. Eta bisitari kantitatea, ondo doaz. Eta hemen, bueno, joango gara ekonomia apur bat hobetzen, bueno. Adibidez. Igual iraziak ez de berdinak izango, baina bueno, positu gauden bitartean guretzat oso ondo dago gauza hau. Bueno. Zer gehiago. Parkea ondo dago. Bale. Ez hori ez. Hemen jarriko ditugu sakarrontzi gehiago. Eta bidaliko dugu erotakarako pertsona leku honetara. Gauzak garbitzeko eta dirua, bueno, ikusiko da, hilabete bukaeran nolazko errenta izaten dugun eta bar. Eta pizkanaka, dirua lortzen goazen beraz. Patxa sartuko dugu atrakzio parke honen sorrera. Eta gaina jarritu hiru txisaleku puntu estrategikoetan, parkearen ondoan, zerratik nahiko gertu, eta beste atrakzioaren ondoan norbaitek larritasunik badauka, bere botaka da, era egitera joateko, eta tronkos hori dela hau gauza zen bat balio dena hau. Zatuko gara gu zeo zer egiten. Ez dakit nola ingo dugu nola ere. Irtera jarriko dugu. Hemen, baina egin beharko ia nola egin dezakegun hau. A ver. Ez dut ulertzen hau.
A ver. Ez itxaron. Bale, itxango dugu, beto egin badugu izan daitekelako, kriston. Gauza haure egitea. Instruir, adibidez. Baina hau egiten justo mantenimendukoa idaliko dugu ona. Hau eta mosteko eta euritako atrakzioak beranduago kas gehiago daukagunean. Bueno, beti ez dagongo aukera hori. Baina, bueno, eski, a ver. Instruir, uste dela. Jarri nahi dudana. Bale, ez daukagu dirurik. Dirua daukagunean maingo dugu. Itartan joan gara ia gure diru sarrera handiagotzen joazen pizkanaka eta jende gehiago etortzen joaten den. Arke, hau edaki zer den. Zende gutxiago. Egi esateko ez dakit nola den diruaren funtzionamendua. Bueno, a ver. Lore batzuk jarriko ditugu. Hemen. Itxuros egoteko. Eta onelako gauza bat. Igual kontatu bartu genuke honetako beste bat eta jarriko dugu hemendik. Gauzak hobeto eta izateko. Gauza nahiko ondo doa. Igual hemen lortutakoa irazten joango gara. Eta ez dugu prestamorik eskatuko, ja falta zitzaiguna. No, bizkanaka dirua irazten goaz. Baina, bueno. Eta batgarren bizitaria leku guztietan dago, hori guretzat oso gomenegarria dela esan daiteke zentzu horretan. Eta zer gertatu da orain? Baina, bueno, gauz ez dijoa txarto egia izateko. Eta badirudi arazetxo txiki bat daukagula, ez daki zergaitik. Zer gertatu da orain? Uste dut ditu dela blokeatuta.
edo horrelako zehozer jokoa, baina ez dauka zentzu handirik. A ber, zertatzen den honekin. Bla bla bla. Eta bueno, izan dugun nahiko dirutxo eta bar. Eta bueno, pizkanaka gorantza goaz eta benefizioak igotzen goaz pizkanaka. Baina bueno, hemen parkea nahiko polita galditu zaigu. Hemen baditugu sakorrentziak, hemen hilarak ere adira bandia gotzen eta bar. Eta ez gehiago egin genezake kasu honetan. A ber. Vale, me suetorra de sonar. Nahiko lan dagoelako eta bar. Eta igual arriskatuko gara eta kontratuko dugu animadore bat eta jarriko dugu adibidez, hemen. Eta bueno, bere gauzak egiten joan dadila eta bar, gure orotariko jendea ondo joate joan dadin eta bar. Hor dago gure guardia eta gure mekanikoa. Noria konpontzen eta orain badirudi biltzen dagoela. Oraingoz ez ditugu arazo handiagorik izan eta parkea nahiko txukun dagoela esan daiteke eta rotariko jendea bere lana egiten dago. Eta 21 bizitaria badirudi bere hileroko paga edo ematen duten diru guztia hemen usteko prest dagoela, beraz hori guretzat oso positiboa da. Hauek bere lana egiten dabiltza pizkanaka. Hori dakiten minus edo hori, berdin zaigu. Jendea dator antza etortzen eta izena aldiatuko diogu. Eta hori nola egiten zen, ez dudala gogoratzen. Era bat da zegoen badakit. Tío vivo. No esango litzateka euskeraz. Da ez dakit, tío vivo bat. Noria. Rusiar mendi hau bai. Rusiar mendia. Noria. Balancín. Aulki mugikorrak. Aulki mugikorrak. Ok. Diru gehiago beharko du guretako gauzak eta sortzeko eta ondo dago. Jarriko ditugu gure orotarako jangilak eta hauek nola dauden.
Mekanikoa hor dago. Zutate guardia eta animadorea. Ibiltzen eta mekanikoa ere bai. Ja, non agertzen diren, bale, hemen pantailan jarriko ditugu guztiak. Eta... hauek bere lan egiten daude. Beraz, ba ondo doa. Bariduri arazorik ez daukagula. Tio bibo bat abiratu da. Beraz, egin behar duguna da, tio bibo bat. Hau dela, momentu zitziko dugu. Mekanikoa hartuko dugu eta ona bidaliko dugu. Ja, funtzio batetzen duen, a ber. Etorri horra eta konpondu. Vale, konpontzen dagoen bitartean, bale, badirri konpondu duela, beraz. Irekita etxiko dugu, berana bukatu. Ostean, jetzu, ilara ere handiagotzen doaz. Ilara guztiontan. Eta agian orain egin dezakegu, uste eta guzela. Zaitik imposible. Bale, uste dut dakidala zergatik, a ber, zuek biok. Zuek etorri ona. Eta zu etorri ona. Eta gero berekiko dugu hori. Bale, sarrera hemen, irtera hor. Eta orain jarriko ditugu, bidetxoak. Hemen bidetxoa. Eta hemen bidetxoa. Horrarte eta irekiko dugu. 2 euro, 2 peseta. Bale. Tren bai jendea bertara joatean. Bueno, uste jendea bertaratzen joango dela. Eta ikusiko dugu honen funtzionamendua eta nola agertzen diren. Jendearen kopurua gorantza doazen eta erasori guretzat oso positiboa da. Eta bueno, hortu dugu hau bentsat sortzea eta Errusiar mendia aberatu da. Orduan
geldituko dugu eta mekanikoa, vale, bere funtzio egitera doa. Ez dut ikusten. Ordua mekanikoa bere gauzak egitera. Baina nola doa, a ver. Osa, horrein izan duzu beste bideik doala. Ez dute zer ulertzen. Baina, bueno, badirude badoela bere lana itera, beraz, kamerarekin vigilatuko dugu. Eta, konpontzen dago. Eta, zeruzen handirek dezakegu berriro. Eta, egia da, beste gauza batzuk eraiki alditu farola batzuk. Adibidez, vale, kaka. Hemen farola batzuk, hemen farola batzuk, hemen beste farola batzuk, hemen ere bai. Txeko eta orain zu jarriko zaitut hemen zigintasuna garbitzera. Hola, guazen pizkanak. A ber, sakarrontxak zertako daude. Hor badago bereak eta bi egiten nahiko kaka badago, baina bueno. Ja, a ver. Legu askorik ere ez daukagu. Eta horretako behar dugu badirua izatea. Eta baina bueno. Eta horretarako jende gehiago etorri barko litzateke. Gasto txapel atrakzio parkea badago. Hemen guztuz ja doainik izatea. Ez dela izango gauza. Eta kontrolatuko dugu hemen eta honetako beste bat. Bueno. Hor guri izenetar komunak eta anaiko beste komun bat. Eta komunak hemen daude. Komunak jarriko dugu jarri esago beste komun bat. Hor dago komun bat. Hemen adibidez. Eta irekiko dugu.
Ia guazen ba hemen gauzak egiten, jendea badator, eta ba bueno. Eta seguro. Eh? Ah, vale. Y el nombre, la gráfica. Esto. Chapel. Joder, no nago espero, benetan. Bueno, nahiko ondo. Goaz gure helburua bentsat. Ba, lortu egin dugu, pilaka jende dago, ba... tronkoetan eta hemen. Hemen parketxo hau nahiko polita gelditu dela. Pentsatzen dut. Eta bar, ba, jende badator, gaina zerrez da oso garestia. Eta ikusiko du, ba, gure diru sarrerak noraino heltzen diren. Eta reuri egiten duen arren, a ber. Jarriko dugu. Hemen hau garbitzen. Eta dide... hau... ona garbitzera. Garbitzeko gauza positiboa eta bar. Delako jende konburua, ba, bueno. Urte honetan badirudi jende gutxiago etotzen dagoela, baina, bueno. Pizkanaka, begotzen doa. Gure parketxo hau, txikitxoa. Jendearen txako. Eta bitartean ba mantenduko dugu apur bat. Hau beritxura. Eta bar, eta este gauza bat barregarria zen uste zela. Zoltzen ditura pertsona hemen jarri. Ah, esin... A ver. Jarri zenuela direz hemen. Eta gutxi gara bere bai engainatzen zenuela. Vale, sagarrontzi gehiago. Sagarrontzi gehiago hor. Hemen, sagarrontzi gehiago. Hemen. Bankuak. Hemen. Ez bankuak. Hemen dik jendea bare, noiz benka. Jesatzen janda din. Bankuak horre bai, badidez. Hemen intzaten duten bitartean. Eta orotarako pertsonaia. Hemen gauza garbitzeko. Eta bar gure atrakzio Lastotxapel parke honetan. Eta jarriko dugu izena. Lastotxapelen
egingo itxason itsasontzia. Igo dugu bat presioa. Eta bat. Bueno. Bueno, bentsat diru atrakzio esan gastatzen badut guretzat, askoz ere positiboa izango da. Bueno, pizkanak egon dira batzeak dirua lortzeko eratan eta bar. Bueno, laguno. Hau izan da dena erakusteko apur bat Royal Coaster, Tikun eta hori, eta hurrengoan gehiago ikusteko aukera izango duzue agian. Beraz, agur.